laburbilduz, nik adierazi nahiko nuke orain, nor naizen eta zer naizen, zer nintzen edo nor nintzen, nola pasatu nintzen, izan nintzen horretatik naizen gaurko honetara, eta hori ze kontekstuan gertatu zen. Beraz, nor naiz, nor nintzen, nola egin nuen pasadizo hori, eta ze kontekstuan gertatu zen hori. Noski, nire ikuspuntutik, nire betaurrekoetatik, nahiz eta jakin badaudela beste betaurrekoak, edo beste margotako kolor, beste margotako betaurrekoak. Ni, garbi esan behar dut orain, ni EAJ-ko kidea naiz, 63 urteko aiton gazte bat naiz, irakaslea, ertainetako irakaslea, ikuskaria izan naiz, hezkuntzan ikuskaria, zuzendaritzan urte askotan ere aritu naiz. Beraz, nire bizimodu osoa iaia ba, ikasleekin geletan izan da. DBH, batxilergoko ikasleekin. Eta bide batez, EAJ-tan ere, ba, nire ardurak izan ditut, alderdi barruan, bai nire irian, Donostiko batzokietako batean, edo Erki Gipuzkoako batzarrean, edo Aberri batzarrean, ba, izan ditut ba, nire ardurak. Beraz, momentu honetan, 63 urte, bi alaba, bi biloba, irakasle oraindik, jubilatzeko puntxan, berbada urrengo urtea izango da nire azken ikasturtea. Eta EAJ-tan ba, izan ditut nire ardurak alderdi barruan. Eta baita ere, kargo publiko bezala ere, ba, izan dut aukera paregabea, bi legealdi egotea Gipuzkoako Foru Aldundian, gabinetean, eta bai Jaurlaritzan ere, ba, azken legealdi arte, ba, baita ere, ba, bi sailburuen kabinetean. Hori naiz, orain. Nor nintzen, eta orain nahiko nuke pixkat kokatu nun jaio nintzen ni, eta nire familia nolakoa zen, zeren agian horrek esplikatu dezake neurri batian, ba, ni neu, ba, orain dela 40 urte, nik neuk orain dela 40 urte egin nuen autua. Ni jaio nintzen familia donostiar batean, Donostiako alde zarrean, aita eta ama kristautasuna eta erlijioa sakonean bizitu izan zuten, oso erlijiosoak ziren, baina ez zian inolaz ere klerikalak. Nire aitari entzutea Vatikanoz edo Vatikanoaz hitz egiten edo Espainiako Elizaz hitz egiten, ba, ni neu nahiz eta gazte izan, ba, askotan ere isutzen izan ze gogor hitz egiten zuen aurka. Nahiz eta bera oso fededun izan, eta bueno, bere favorituak ziren nolabait esateko teologo alemanak, Juan 23 eta bar. Hori alde batetik, familia kristau batena, kristau baten altzoan jaioa, eta familia abertzale batean. Abertzaletasuna eta kristautasuna nire familian ziren behar bada bi ezaugarri edo bi abeak, bi zutabeak. Abertzaletasuna diodanean, esan nahi dut, familia nazionalista bat zen, familia galtzaile bat, gerra zibilian, desastre bat, geratu zen familia bat. Nire osaba zarrena Peña Lemonan illa, este zazeta batalioian, nire osaba bat, oraindik bizidana, Gerardo, zazeta batalioian ere ibilia, gazte-gazte, nire aita ere zazeta batalioian ibilia, aitona bat, este, bueno, barkatu, esan dut, Benito illa, Peña Lemonan, aita eta osaba Santoñan batxilotuak eta, bueno, eriotzera kondenatuak eta gero kadena perpetua eta gero atera ba, 4-5-6 urtekin eta gero beste izebak ba, bueno, ba, oso txikiak ziren eta bueno, ba, niños de la guerra delakoak eta bar ba, bueno, ba, batzuk este
Holanda aldera eta Inglaterra aldea eta joanak. Hori zen nire kontekstua, eta gogoan daukat piskortzen hasi nintzenean, ba, ja nitunean, 13, 14, 15 urte, nabaritzen nituen etxean gauza kakotzen artean arraroak. Behar bada lehendik ikusiak, baina ez nintzen no hartzen zer ikusten nuen. Adibidez, gogoan daukat, nola behin, nire aita zenak, orain dela bi urte hildakoa, 98 urtekin, ba, bazuen liburutegi desente bat, eta liburu asko. Eta nola, nik ikusten nuen askotan, ba, bueno, ba, banketa batean igoa, ba, liburuak hartzen, eta liburuak jeisten, eta liburuak leku saldatzen, ba, ni ere, ba, mutilkozkorra, ba, bueno, ba, aitak egiten zuna, ba, egiten hasi nintzen iskutuan, nola altzateko, beraiek etzegoen nian. Eta holako batean, ba, aluki batean igoa, ba, liburuzka bat ateratzen, goatzen aizala Elizako liburu isar bat, erorintzi zaidan, eta irikitzerakoan, ba, nik lehenengo aldiz ikusten nuen zerbait ikusi nituen. Eta zer ziren, ba, zian plastekite batzuk, horlakoak ikurriak ziren. Eta gogoan daukat, ba, niretzat hori nobedadea zela, ez nekien ze arraio zen, eta gogoan daukat, ba, ama etorri zenean, esan nioa, ama, bitu ze ikusi dudan. Jo, ama geratu zen txuri-txuri eginda, ezaiozu esan, ez esan aitari, mesedez, eta zu komentatu eskolan hau, kalean ez komentatu, eta bar, eta bar. Orduan, nik ez nuen ulertzen, eta gogoan daukat, ama aitari esan zionian, nola aitak esan zian, ba, bueno, mesedez hori ez komentatzeko, eta orduan, hasi zidan komentatzen, pixka bat, ba, zer zan ura, zer zan ikurriña, zergatik ezin zen horri buruz este kalean hitz egin, eta bar, eta bar. Hori bat, eta bi, ikusten nuen, o hasi nintzen konturatzen, hasi nintzen ohartzen, nire osaba, guain bizi dena oraindik, Gerardo, nire etxera etortzen zela, gauetan, 8-9 inguruan, eta aitarekin sartzen zela, ba, bere gelan, eta horre gotun zela, ba, ordu bete, o, bi ordu, eta ordu bete, bi ordu horietan debekatua zeon nik eta nire anai eta arreba gazteagoak, ba, jolasean zarata egitea eta bar. Ezit, ni ohartzen nintzen, zerbait serioa ari zela gertatzen gela horretan, baina ez nintzen gai ulertzeko zer zen. Eta alde egiten zunean osabak, guk etxian txakur txiki bat genun, ratonero kojo bat, txuri beltza, kaiku izena zuena, eta gabero, ba, atera behar genun, buelta bat ematera, ni bizi naiz idea batek egiteko Donostian esantzagun kursal inguruan, beraz, ibai parean, ibaia itxasoruntz doan lekuan, eta nik ateratzen nun txakurra, ba, bueno, ba, bi zubilei buelta ematen, eta gero buelta etxera. Ba, nero zabat Gerardo, etxian egoten zen bakoitzean, nire aitak ematen zizkidan paperak, baina apurtuta, xeetuta, zati txiki pilo bat. Eta ni banekin zerekin behar duen, ikasian nuen. Eta zan poliki-poliki, paper txiki horiek, txakurrakin, nijoanian, ibaiaren barandila parean, ba, papertxuak usten, bueno, ibaira joan, ibaira bota papertxuak. Ez nuen ulertzen, gero beranduago ulertu nuen. Gerardo, gero denborarekin gaina liburu bat hola argitera duzuen, John Digeldo ez izena zuena, ba, bueno, ba, paper horiek, azken finean, nera aitarekin adosten zuen, bueno, Venezuelan, gara jartan zeon Radio Euskadira, ba, nola baiteko, ba, berritxuak edo notiziak edo, ba, bidaltzeko. Hori izan zen, ba, bueno, ba, nire lehenengo begi irekiera nola bait, ba, bueno, ba, familia hortan, orduan hasi nintzen konturatzen, ba, horren arte konturatu ez nintzen hainbat gauzetaz. Bueno, mutiko hori poliki-poliki koskortzen hasi zen, eta batxilergoa bukatu zuen, eta, bueno, nik fizikoa izan nahi nuen, eta ez nahi fizikoa, beraz zerbait gertu zen erdian hori oztopatu zuna. Eta hasi nintzen fizikaz ikasten, Donostiko Buen Pastoratzean orain dagoen Koldo Mitxelenan eraikuntzan, eta mutiko hori, ba, piskortzen hasi zen, ja, 17-18 urte zitun,
Eta, ba bueno, hainbat jenderekin topo inun, batzuk aindoa indarrak ziren, eta orduan, orain zalantza daukat, zeren siglak dantzan egiten didate, ez dakitzen IAM, ikasle abertzalen mugimendua, edo IASE, ikasle abertzale sozialisten erakundea. Badakit biak izan zirela, baina ez dakit zen izan zen lehenengoa. IAM lehenengoa. Beraz, nik IAM ezagutu nuen, IASE ez nuen ezagutu. Bueno, ba, han, ba, fakultadean, ba, IAM barruan, eta garai hartan zuden, ba, bueno, osatzen hasi ziren, ba, EKT delakoak, Euskal Kultur Taldea, eta Andoaingo, eta Donostiko hainbat jenderekin, ba, hasi ginen egin nahian zertxobait. Zertxobait. Eta zertxobait esaten duena da, ba, festaren batean harri jasotzailearen bat eramatea, edo bersularien bat, edo sokatira ekitalditxo bat, enfin, horako gauza, xumeak. Hortik aurrera gauzak aurrera zijoazen, eta gogan daukat, anego eta bezala, nola aberrigune batian, ba, orain Koldo Mitxelena den eraikuntza inguru osoa, margotu genuen, momentuntan ezakitzen, agian izango zen, 1912 izango zen, eta koinziten zuen gaina apirilaren 14ak, Republika egunak, eta aberri eguna. Eta gogoan daukat, este, pintada izan zela, apirilak 14, aberri eguna, borroka eguna. Eta hain genuen, bueno, eraikuntza guztia margotu, ez? Eta gaina, ikara pizkatekin, zeren aldamenean korreo zen zeon, korreo dago, eta korreo zen beti gote zen, ba, vigilantzi bat, eta zeon polizia armatua gohartu zen, eta, bueno, garaiaetan, ba, korri asko egiten genuen, ba, bueno, ba, ez gintun narrapatu, ez? Gogan daukat, urrengo EKT ekitaldirako nola eskatu nion, hauek opusekoak ziren, fizikaizekoak. Eta gogan daukat, nola eskatu nion zita bat horko zuzendariari, bizi da oraindik, eta nuiz hemen topo egiten dut, berekin kalean, eta eskatu nion diru pixka bat, ba, bueno, ba, urrengo EKTeko saioa ba, antolatzeko oso diru gutxi. Bere erantzuna izan zen, aurpegiko muskulo bat mugitu gabe ere, esan ez, hortarako prestatua zuen presupostua, aurrekontua, erabiliko zuela pintada guztiak kentzeko. Orduan, pentsatu nun, egokiena zena, prudentzia jokatzea, atia iriki eta alde egitea. Ez? Bueno, IAM-en erorketa bat egon zen, usteet EUTG inguruan hor ikasle batzuk atxilotu zituztela, eta bar, eta ba, horietako batek ba, niri izena kantatu, eta gaina oso kurioso da, nik ez nekien ni IAM barruan bixar nintzenik, ez nekien, enteratu nintzen hola kantatua izan nintzelako. Bueno, ba, bixar hori oraindik ni naiz, eta guruzo da, tontakari horrengatik, ba, bueno, ba, bizi osoa, askorentzat, ba, bixar naizela, eta alabak ere, jako eskortuak, ba, askotan alarra jotzeko ere, bixar bera hitza erabiltzen dutela, ez? Bueno, ni garaiaietan rugbilaria nintzen, eta dirudenez, ba, on xamarra nintzen, eta jolasten genuen Gipuzkoako selekzioan, nolabait esateko. Gipuzkoako selekzio horrek partidu asko jokatzen zituen iparraldean, Baiona eta Biarritz inguruko rugbi talde batzurekin. Hortarako pasaportea behar genuen, baina zorionez, edo zoritxarrez, garaiaetan guretzat zorionez, ba, Gipuzkoako rugbi selekzionadore edo burua militar jubilatu bat zen. Eta militar jubilatu horrek ba, rugbilari selekzionatu hautatu guztiei, eman zigun pasaporte bat, baloski, ba, iparraldea joateko rugbira jolastea, ez? Beraz, alde batetik rugbira jolasten nuen, bezalde batetik pasaportean nuen, bezalde batetik IAM-en ehorketa egon zen. Abizatzen nautenean, diatenean, bueno, ba, kantatua izan naizela, bi aukera ditut, eta aukera horiek dira, bat,
edo polizia genera joan eta nire burua entregatu, edo bi aurrera egin eta klandestinadian sartu. Eta nire autua izan zen klandestinadian sartzea. Ordurako, aipatu dut, manuela pasaportea, eta lagundu egiten nuela informazioa pasatzea, iparaldetik egoaldera, egoaldetik iparaldera, oandik ez neonen kuadratua nola dezateko etan, ian men jarraitzen nuen, baina nire laguntza behar zutenean, kontutan izan da, kotxean nuela, pasaportean nuela, eta aukera nituela, errez, muga pasatzeko aldatetik bestera, ba, zenitzen poliki-poliki sartzen erakundean, etan. Eta berriro diot, salatzen nautenean, dudan aukera da, edo klandestinitatea, edo nire burua entregatu. Eta klandestinitatean sartzen naiz. Eta sartu bezain laizter, eta honek ja nolabait suposatzen dit nire bizi osorako ba, zerbait gertatzen da. Klandestinitatean sartzen naiz, beraz, kontakto bat pasatzen didate, eta kontakto hori txiki da, Zarauzko txiki da, gero fusilatua izango zena. Eta berarekin, ba, zazpi sortzi, urtebete, elkarrekin gabiltza. Eguerritako, ba, bueno, moldatu ginen, ba, beste aldea, iparaldea pasatzeko, eta Donibane Lohizunen gabon-gabak eta pasatu genitun. Gogoan daukat, nola aitak aparte batean hartu, eta nola galdetu zidan, Jose Manuel, pistola erabiltzen aldek, eta zenion, bai aita. Eta gogoan daukat, nire aitaren zurbildura, aurpegia erabat desenkajatu zen, eta orduan konturatu nintzen, beti sumatu izan dudan gauza bat. Aita, kartzelatik atera zenean, ba, noraldezateko osabarekin, eta bar, ba, Donostia mailan erresistentzian jarraitu zuen, eta nik uste dut nire aitak ikusi zuenean bere zeme zarrena etan klandestinitatean pistolarekin iparraldean, nik beti pentsatu izan dut nire aitaren burua ustea berekiko pentsatuz nola dezan semea dagoen bezala eta dagoen lekuan eta dagoen egoeran azken finean nik aita olako giroa sortu dudalako familian. Eta giro hortatik semea dago orain dagoen bezala. Nire aitak oso gaizki eraman zuen, erabat disgustatua zegoen, eta ama alderantziz oso emakume gogorra zen, Oiartzungo baserritar bat zen, eta izan zen, ni etxetik kanpo egon nintzen urte guztietan, etxeko zutabea, etxeko abe nagusiena. Esan behar dut, iamen nengoenean, eta hasin nintzenean laguntzen, aukera nuen, esateko ez dut lagundu nahi, baina erabaki nuen laguntzea, zergatik. Garaia hartan, buruzeko konseilua egon zen, eta bueno, Marion Endiaren grabaketa ua, juizioa usten, eta gero uste Lekeition bi etakide, Santi Mikelon, ez da gita, osondo, bueno, nola baiteko zarrapazo batzu bat zeuden, fogonazo batzuk. Senki eta Mikelon? Edo... Bueno, Senki fijo, bestia, bai. Eta, bueno, eske, astu zeilen esatia eta nahi nun hori komentatu, ez? Beraz, nila 18-19 urte ditut, txikirekin nabil, eta iparralderuntz, eta egualderuntz, hartan ezagutu nuen beste pertsona bat, niretzat ere izan dena beste pertsona bat, ba, nolabait, erabat bizitza bintzat perspektiba aldatu zidana, izan zen Eduardo Moreno Bergaretxe Pertur.
Beraz, 19, 20 urteko mutiko horrek, nik, ezagutu nuen klandestinidadea eta klandestinidade horren barruan urtebete bi urte terdin, ba, txiki eta pertu. Bueno, egia esan, iparraldetik bueltan, buelta horietako batean, Iruñan, zita bat nuen, barrankako jende batekin, etzaitin usaztuko, uen taberna ez dago, etxea bota egin dute, taberna zan Leire taberna, Amaia kalea eta Leire kalearen iskina egiten zuna, orain botea dago eta ez dago. Leire taberna zen. Nire alabazarrenak Leire du izena, baita ere, eta ongi daki Leire alabak zergatik duen Leire izena. Antxe atxilotu ninduten, sartu nintzen taberna bate, tabernara, eta antxe bertan ohartu nintzen, zita hori nola ditzateko kantatua zegoela, itxuiten aizian, eta nik pentsatzen ditunak horko parrokiano batzuk zirela, ardotxo batzuk hartzen eta zola zaldian kuadrilan, azken finean, Brigada Politiko Sozialeko BPS-eko kideak ziren, atxiloketa oso bortitza izan zen, eta handik, gobernu zibilera ez dago hainbeste, eta erdi arrastraka eraman ninduten. Eta hortik aurrea, sekuentzi guztiak, atxiloketa, itaunketak, tortura, juezaren aurrean deklarazioa, kartzelara, Iruñako kartzelara, orain ez dagoen kartzelara, eta kartzelan, gera jarretan tokatu zena, gose grebak eta motinak, zergatik motinak, ja gaude 1975ean eta fusilamenduen aurreko kanpainan, kartzel barruan egin zitezken gauzatxuak, ez? Gutxi zirela, azken finean gose greba eta motina, motina moztu zen, lehiotik ikusi egin unian, Guardia Zibila barrura sartzea zijoala, eta pentsatu genuen egokiena izango zela, gukitxik ginitun ateak barrutik irikitzea. Ez? Kondenatua izan nintzen, 17 urtera, gehi, beste 17, 34 izan behar ditu, Franco hil zen, eta orduan, etzeon astirik izan, bigarren epaiketa egiteko, eta geratu nintzen 17 urterekin, ez? Nik nolabait esateko momentu horretan, eta nire burua sentitzen dut, Iruñako zigor ziegetan, gozagreban, mutina egin ondoren, eta ez dakit zenbat eguneko isolamendura aurretik genula, ez dakit izan zen hilabete, o hilabete terdi, nik berdina jarraitzen nuen, nire autoa berdin jarraitzen zuen. Ni etaren aldeko autua egin duen, eta nire burua etakidea sentitzen nuen. Ez klandestinitateak, ez beldurrak, ez atxiloketak, ez torturak, ez kartzelak, ez motinak, ez epaiketak, ez sententziak, ez ninduten ezertarako ezertan aldatu. Hiru gauza egon ziren, hiru kolpe egon ziren nire autoa aldatzen, nire autoaren aldaketa nolabait argitzen dutenak. Bat izan zen txikiren fusilamentua, horrek erabat nolabait esplosio bat sortu zuen nire garunean, zer da hau, nire lagun hau, berekin egon naizena urtebete hila dago, fusilatu dute, nola fusilatu dute, tiroka fusilatu dute, baina bereziki bere anaia Mikelek gero denborarekin eman zidan horako papertxo bat, zerbilitatxo bat, nun eta txikik modeloko kartzelan fusilatua izan, baina ordu gutxi lehenago
ba, neri emantzian este papertxo bat esanez para avisar antes algunas horas antes de morir, eta bueno, bere esaldi famatua, mañana cuando yo muera no me vengáis a llorar, nunca estaré bajo tierra, soy viento de libertad. Hori niretzat izan zen, ume txiki horrek aurkitu zunean bezala aitaren liburu zar hortatik ikurrina batzuk, eta etzekien zer zen, eta inoiz etzun imaginatu zer zen, eta gero ulertu zuen, eriotz horrek, nola izan zen eriotza, eta eriotzaren aurretik, idatzitako paper hori niretzat izan zen jasun nuen lehenengo kolpea. Eta nire burua nolabait trastabilatzen hasi zena autuaren aurreko autuaren aldetik. Juizioa egiteko, epaiketa egiteko, epaiketa Madriden egiten ziren, Tribunal de Orden Publiko delakoarekin, karabantxelea eraman ninduten, eta han karabantxelen nengoenean, beraza diren, Angel beraza direna gertatu zen. Baiketa, sekuestrua, eta gero, azaldu zen ez tiro batekin buruan. Nik ezin nuen ulertu, gero eta gutxiago ulertzen nuen, edo gero eta zalantza gehiago nituen egindako autoaren zergatiaz. Nik gogoan daukat, eta ez dakit oso ondo zergatik, baina Angel beraza direnak ez nuen ulertzen, ez nuen onartzen, eta ikusten nuen bidea hori etzela bidea. Berazadi bezalako, nik ez nekien, eta berdin zitzaidan, ze ideologia zuen, niretzat azken finean enpresari euskaldun bat zen, eta ez duen ulertzen, hiruaren kolpea arrapaladan etorri zen, eta izan zen perturen desagertzea. Perturen desagertzeak zituen zalantzak inguruan. Hasiera batean, garbi zegoen, bazirudien, gerra zikinaren ondorioetako bat izan zitekeela, gero zalantzak beste aldera joan ziren. Agian, beretarrak hiltzutena, eta gaina, beretarrak, nolabaitzateko, bere ingurukoak nik lagunak nituen. Eta hori, etzizedan buruan sartzen, nola, eta gainean buruan ditut, nire bankilua futbolean bezala, bankiluan ez, eta pentsatzen duen, eta gerrazikinaren azbada izan, nori izan daiteke, hau, edo hori, edo hauek. Bueno, alde batetiko orduan, txikirena, bigarrena Angel beraza direna, eta hirugarrena izan zen, perturrena. Franco hiltzen da, hor badaude kartzelatik kanporatze batzuk, Suarezekin, erregiarekin, eta azkenean, 1977an, ditxosozko amnistia dator. Eta orduan, ordurako, ez dut esan, baina esango dut, orain, ni eta banatzen da nian eta militarra eta politiko-militarraren artean, ni eta politiko-militarraren kide geratzen naiz, horregatik jarraitzen dut perturrekin, eta horregatik jarraitzen dut txikirekin. 1977an kartzelatik aterata, eta politiko-militarrak hartzen duen erabakia da desdoblatzea. Alde batetik, erakunde militarrak jarraitzen du eta politiko-militarra izaten, eta beste alde batetik desdoblaea bihurtzen da EIA, Euskal Iraultzarako alderdia, gero Euskadiko Ezkerrak bertan sortuko duena, ez? Nik kartzelatik atera nintzen nire 1977an eta EIA-n Euskadiko Ezkerran, mundu inguru hortan aurkitzen nuenean ere burua, nire aportazio xumea egin nuen konbentzitua nengoen zerbaiten alde. Eta konbentzitua neon eta bukatu egin behar zula. Orduan ez ziren Suarez, eta referendunak, eta konstituzioak, eta, Konsejo General Basko, agian, hauteskundeak, eta bar. Niretzat, bereziki, lehenengo hiru kolpe horien gatik, berriro diot, ez du zer ikusirik, ez torturekin, ez atxiloketarekin, ez kartzelarekin, ez sententziarekin. Baizik eta hiru kolpe horien ondorioz, nire autua
aldatzen ari da, eta kartzelatik ateratzen ari zenean, laguntzen dut aldudan neurrian eta politiko-militarra disolbitzea. Eta nire aportazioa zentzu horretan hortik bideratzen da. Eta zergatik, ba, konbentzituan neolako, ba, bueno, ba, efin, garai haietan bizitzen ari ginen edo biziko genuen transizio inorketzekien zer horretan, baina nolabaiteko intuizioa zen nire ikuspuntutik, ari nahi zizketan, noski, nire ikuspuntutik este, etarenak egin zuela eta horrek bukatu egin behar zuela. Hortik aurrea, ni etarekiko oso beligerantea izan nintzen, eta jarraitu dut izaten, eta naiz, eta hemeroteka hor dago. Kalean, atera kartzeratik atera bezan laizter, eta usteet eta militarra izan zela, Groseko auzoan, ni Groseko auzokoa naiz, bizi zen militar bat, Espinosa, hil zuten. Eta gizon hori, militarra izanik, nire ama enfermera zen, eta, bueno, ba, adinarekin gero eta lan gutxeago egitezun, enfermera bezala, baina, bueno, inguruko jendeari eta familiakoa eta bar, indizioa jartzen zizkion, eta bar, ez. Orduan, nire ama eta Espinosa hau, eta Espinosa militarronek, ba, nola baiteko harreman ona zuten, eta nik kartzelan nengoenean ez nuen oso ondo ulertzen zergatik, baina amak aipatzen zidan, ba, Espinosaren partetik ba, oraintziak eta lasai eta aldatuko da, eta abarta barez. Espinosa militarra hil zuten, eta nik eman nuen behar bada beste pauso oso garrantzitsu bat nire etorkizunako bilakaeran. Bere funerale joan nintzen. Funeralak izan ziren, hiletak izan ziren Groseko, auzoko San Ignacio parrokian, imaginatu dezakezue, guazola militarrez eta guarra zibila eta poliziaz jota, baina nik bere semearekin egon nahi nuen. Bire bi semearekin egon nahi nuen. Semezarrenak lehenagotik ezagutzen nuena nik elkarrekin aritu ginelako eskolan, betidanik eskertu izan dit, este, ni egoera hain komplexu, komplikatu horretan, niretzat, ausardi hori iukitzea, kurai hori iukitzea, eta sanazioko hileta horietan azaltzea, berari eskua ematea. Ana izarrenak, seme zarrenak beti eskertu izan dit, gazteago zuen semeak inoiz ez dit eskertu, eta oraindik nabaritzen dut, berekin topo egiten dudanean, ze begirada, ze begiradakin begiratzen nagoen, ez? Nahi dut esan, este, kartzelatik aterata, kartzelan jasotako nire kolpe horiek jarraitu zutela aurrera, eta esango ditut bizpairu, baina ez dut esan nahi hoe bakarrik, baizik eta aukeratzekotan aukeratzen ditut. Eta bat izan zen Espinosarena, militarrena, beste izan zen Joiozena, nik Joioz asko ezagutzen nuen, eta asko ezagutzen nuen klandestinidadetik. Eta badut zerbait biziguzian arrastraka eramango duena nire motxilan. Da, anekdota bat, baina da nire anekdota. Nik, bueno, jo bezeketanik, klandestinidadean, piso batzuk, piso franko batzuk, nolabait, erabiltzen genituen elkarrekin. Baina, eta politiko-militar, eta militar, banatu zirenean, ba, pisoak, piso desberdinak ere aukera egin behar zuten ni hauekin, ni besteekin. Eta gogoan daukat, nola behin, ba, Joiozek horietako piso batetik, ba, goizeko orduetan, oiruetan, botan indun, esan ez, piso hau nerea da, piso hau miliena da, beraz, zuk hemen ezin duzu jarraitu. Hitz gogorrak izan genitun, gure azken hitzak izan ziren, mauetzen izan azkeneko aldiz elkar ikusi genuela. Hitz gogorrak izan genituen elkarrekin. Denbora pilo bat pasatu zen, urte pilo bat pasatu zen, ni eskondu nintzen, umi txikiak nitun, eta Groseko Plaza Kataluniarako parkera eraman nitun, nire bi alabak, hango txikistretan eta ibiltzeko. Joiozek ere umia ikizuen, ekaitz uste dut duela izena, eta plaza berdina eramaten zuen umea. Eta ez da oso plaza ondila,
eta kolumpioak dauden lekuan, ba, leku txiki xamarra da, eta bankoak aurrez aurre daude. Eta ni esertzen nintzen banko batian, eta beak aukeratzen zuen beste banko bat, nirekin ez esertzeagatik, eta ni gauza bera egiten nun. Ez nintzen ausartzen bere gana joatea, ez nekielako nola hartuko nindun, eta pentsatzen dut, berak ere zalantza hori izango zuela, ez? Ni hurbiltzen ba natzaio, ba nola hartuko nau, ez? Eta hola egon ginen, ba batzutan, elkarri begira, bat esan gabe, agurtu gabe, eta gogan daukat, behin nola Plaza Kataluniatik etxeruntzen nijoela, bea aurrez aurreko azera batean zijoela umearekin, bilok geratu egin ginen, eta nik uste dut bilok izan genuela zalantza bera gurutzatzen dut kalea, ala ez dut gurutzatzen kalea. Ez genuen gurutzatu kalea, eta bakoitzak bere aurretik aurrera, bere bideetik aurrera jarraitu zuen. Nik nire buruari momentu hortan esan nion, Jose Manuel, urrengo batean egingo dekena izango da. Geratu eta berarekin hasi hizketan eta berarekin hartu berriro harremanak. Etzan posible izan, zeren urrengo egunean, bere umearen aurrean, Ordiziko festetan tiro bat eman ziotelako. Beti damutu izan naiz, azkeneko aukera hori, nolatzatuko, desaprobetxatzea. Eta gero, hirugarrena izan zen, nabaitzateko aukeratu dudan hirugarrena, baina badakit ehunka daudela, izan zen Kortarena. Gipuzkoako edo enpresarioen burua zena, ni foru aldu handian nengoela. Beraz, kartzelan nire autua ahultzen hasi zen, esan dudan kontuengatik, eta kartzelatik kanpo nire autua askotase nabariagoa eta argiagoa izan zen. Nik uste dut, nire gogoeta personalako eta nire ikuspuntua, lehenengo aldi zentzun nuenean Ken Zazpiren abesti bat hasten zela, agian hasieran bertan ekeukatu ginen, ba nolabait nik uste dut nirekiko, nire ikuspuntuaren zat, behintzat, esaldi horrek oso ondo laburtzen duela, nik pentsatzen dudana nirekiko eta nik pentsatzen dudana nire garaian egin nuen autorekiko. Agian, hasieran bertan ekibokatu ginen. Eta nik uste dut, baietz, ekibokatu ginela. Eta zergatik, jarri genuelako helburu politikoa, gure helburu politikoa jarri genuelako pertsonaren duintasunaren aurretik. Eta nik uste dut, hor zegoela eta dagoela kakoa. Pertsonaren duintasunaren eta bizitzaren aurretik ez dago helburu politikorik. Lehen etxi behar da beti, pertsona, bere bizida eta bere duintasuna. Nik uste dut, eta bukatzen azten naiz, nik uste dut, eta ketzuela inoiz existitu behar izan, eta existitzekotan, inoiz etzuela pasatu behar transizioaren marra. Nik uste dut, ez transizioan bertan bera bukatu behar zuela bere jarduna. Eta garbi, demokrazia, naiz eta bere akatz eta fallo eta ahuldade guztiekin, hor inoiz etzuela egin behar izan duna, azken finean diala ehundaka hilak eta ehundaka presoak. Ni oso konziente naiz, ni naizela, eta naizela izan naizena, baita ere, eta egin nuela autuo bat, eta autu hori aldatu egin nuela, konbentzitu nintzelako autu hori ekibokatua eta erratua zegoela. Baina konziente naiz, garai hartan ibile ginenok, ni neuk ere, kate begi bat izan gehala. Etaren historian, kate begi bat izan gehala. Eta nolabait esan, kate begi horren ardurak hor daudela, eta horiek ezin ezabatuak direla, eta azkenean sartzen direla herri honen eta etaren historian. Eta bukatzen dut, Pako Etxeberriarekin horren dela hiru urte, uste dut, nire testigantza eman niola, batez ere ez, bereziki, Iruñako gobernu zibilako torturei buruz,
berroita bost minutuko saioa izan zen, bere galdera gehienei gogoratzen nintzen erantzunak eman izkion, eta gogoan daukat, esan zidanean bukaeran, bueno, zerbait ez dizut galdetu, edo nahiko zenuke este, zure aldetik zerbait gehitu bukatzeko, eta zanean bai, gehitu nahi dut, eta hola esan bukatzen dut, gehitu nahi dut gogoetau. Nik nire torturatzaileak eta garai haietako indar errepresiboekin ez dut inolako este, asmorik, este, ez lagunak egiteko, eskuadrilan ibiltzeko, espoteak hartzeko, ez dut inolako interesarik, ez duten nire mespretsu psikologiko, mental, etiko guztia. Baina etorkizunera begira, nik nahiko nuke, beraien bilobak, ez emealabak, alperrikakoa da, beraien bilobak eta nere bilobak gai izan daitezen, este, gure Euskal Herri honetan, gai izan daitezen, beraien bilobak eta nire bilobak, elkargin aritzeko, berdin zait, futbol talde berdinean, balet taldean, sokatiran, mendira joateko edo hondartzara joateko. Lehen esan dut irakaslea naizela, eta beti saiatu naiz, gelan sartzen naizenean, ba, nire edukiak ahalik eta modu txikunenean adiraztea. Baina saiatzen naiz baita ere inor ez aspertzen. Eta horregatik deformazio profesional bat daukat. Eta da, hitz egiten dudanean, saiatzen naizela, esan nahi dudana, ahalik eta modu txikunenean ematea, baina deformazio profesional horrek eramaten hau beti aurrean ditudan pertsonei aurrez aurre begiratzea, beraien begietara, ia aspertzen ari diren edo arretaz segitzen ari diren. Beraz, hitz egiten aritu naizen minutu hauetan ere, saiatu naiz esan nahi nuena ahalik eta era itxuruzunean esaten, baita ere aritu naiz zuen begietara begiratzen, ia aspertzen ari zineten ala ez. Eta uste dut arretaz begiratu duzuela eta horregatik ba, nire eskerrak ematen dizkizuet. Sana da eta jakina da, arretak ere neurriak izaten dituela, denboran. Behin takit ordu bete, hiru ordu laurdenetik aurrea ez dagoela amaren semerik, inoren arreta mantenduko duenik. Beraz, nirekin aspertu ingo zeate. Beraz, baina zer egingo dugu? Hau ez dut, nik esan nola egin behar zen, eta ni nator beste batzuk esan dakoa egitea. Nik idatzita ekarri dut. Eta luze idatzita. Beraz, dana irakusten baizuet, bai benetan aspertuko zaretela. Ez dakit zer egin, baina hasi irakusten hasiko naiz. Eta sarrera gisa zerbait alde zaretik esan duke. Ez nuela berehala pentsatuko, 1977-tik 50 urtera, etaren bosgarren biltzarra eta ziklo armatu bat iraultzailearen hasiera, izenburu duen ikastaro edo mintegi batean parte hartuko duenik nire bizitzan. Ez nuen berehala pentsatuko. Ez entzule gisa, ez islari moduan. Eta ulertuko duzuek gero esango denagatik zergatik diogena. Ez ustekoa baina pilatu egiten dira bizitzan eta hau bat gehiago da. Beraz, ez usteko horietako batek ekarri nau, ona, pentsatzen dut, naiz eta oraindik ere galdezka jarraitzen dio da nire buruari erabateko erantzun baten bila zer dela eta gonbidapena onartu eta hitz egiten jarri naizen hemen. Hemen nago, nola nahi, izlari gizan. Horrek esan nahi du beraz, gonbidatua izatea zaparte, etortzeko erabakia ere hartu dudala. Honegatik edo argatik. Eta hitzaldia prestatua ekarri dudanez, zertara etori natorren azede, nire burua gutxi edo gehiago argitu behar izan dudala. Aitortza horixe blauki egin hasiko natzaizue. Zeintzu diren gaur ni hemen egoteko eta hitz egiten jartzeko nire zergatiak eta zertarakoak. Zergatik.
Jose Manuelek esan duen bide berekin ator. Ezetz esaten ez dakidalako. Askotan gertatu zei bizitzan, eta horregatik ez dut lotxarik gaur beste behin hori gertatu zaidala aitortzeko. Gonbidatu ninduten, galdetu zidaten etorriko nintzen, eta hemenago. Geroago erantzun izan, behar izan diot neurri handi batean nire buruari zertara nentorre. Eta zertara ba, ez nator hasteko inoren izenean hitz egitera. Neurean ez bada. Ez nator ez da justuki joan den mendeko 60ko hamarkadan Euskadin, edo kontestu zabalago batean, izan omen da klo, ziklo armatu iraultzaile omen bati buruzko historia, edo historia horren inguruko eztabaidatelako batean, ez dakit nork, ez da ere nik neuk, defendatutako jarrera baten alde edo kontra hitz egitera. Hortara ez dator. Beste zerbaitetara nator. Eta sentitzen dut honekin inori ezustearen edo desilusioaren gustu mingotsa sentiarazten badiot. Nire bizitzarekin, nire pentsakerarekin, nire ikusmira eta jokabide politiko eta personalekin, zerrikusi handia duen lekukotza simple bat ematera nator. Euskal Herrian, azkeneko 40 urte askotan, eztabaida teoriko ez beste edozer gehiago izan den indarkeriatik, bere ekintzetatik, bere pentsakera eta jokabideetatik, bere jarreretatik eta bere ikusmiretatik, mintegi honen ardaz den etaren delako bosgarren batzarre horrek ordezkatzen duen guzti horretatik, ahal eta aparten bizitzeko ahaleginak egiten pasa ditudala urte guzti hauek esatera etorri naiz. Hasieratik gaur arte. Nagusiki horretara nator, politikan, kultur munduan, komunikabideetan, eta dena delako esparruan egindudan askoren edo gutxiren ardatz nagusienetako bat hori izan da nire bizitzan. Nirea egiteko orduan ez egon begira are gutxiago zain zer egiten zuen edo esaten zuen ala ez indarkeriaren aldeko apustua egindako inork. Eta gure kasuan konkretuki etak. Ez bosgarren batzarrean, ez aurreko lauretan, ez ondorengoetan ere. Horren zai eta begira ez egon. Etarik ez balego bezala aritu beharko genuke geure lanean eta bizitzan, edo antzeko zerbait aldarrikatu zuen, orain dela hamarkada batzuk, oraintxe gogoan ez duan norbaitek, Euskal Herritarroi guztioi zuzenduz. Badakit esaldi hau era askotara interpretatu daitekeela eta zenbait interpretapenekin ni desadostasun osoan nengokeela. Baina badu baita, interpretazio modu bat ni etzaio arrazoirik falta pentsatzera eraman ninduena aldarrikapenura entzun nuenean. Eraman ninduena eta eraman nauena urte guzti hauetan eta eramaten nauena inoiz baino gehiago gaur bertan. Etaren ondorengo denborak bizitzen hasten gabiltzan garai hauetan. Errepikatzen dut beraz, badakit esaldi hori modu askotan interpretatu daitekeela. Gustala ez, aldeko izan ala ez, etaren indarkeria bere presentzia izan ere hor egon da gure bizitzan. Tartean eta gainean, gure bizitza, gure egitekoa, gure asmoa, gure lana, gure planak baldintzatu nahian eta baldintzatuz. Bere intentzioz ahalik eta gehien gainera. Horregatik, kontrako egina ahalik saiatuenak eginik ere, ezin izan du etarik ez balego bizi izan. Baina nire jarrera horti joan da. Ez dut hasteko euskal abanguardia irautzaile violento batek ekarriko omen zuenaren zain egon izan nahi. Hau da, ez dut egon nahi izan delako horren esperoan, egiten edo esaten zuenaren edo zezakeenaren esperoan, une bakoitzean egitea komenigarri ikusten nuena egiteko, edo egiten saiatzen, eta noski are gutxiago, ez nahi zaritu inondik ere, haren mende edo esanetara. Zentzu horretan diot, ura ez balego bezala bizitzen eta lan egiten saiatu nahi zara.
eta berari iruditzen zitzaizkion esparru eta kinketan indarkeria erabiltzearen alde hartutako erabakiari aurre egiteko modu bat izan da. Hala esplikatzen da neurri handi batean nire bizitza politikoa, eta ez inondik ere nerea bakarri jakina. Nire ustetan jenderik gehienarena. Dena den, ni nire historiatxo hori kontatzera natorkizue, urte guzti hauetan Euskal Herrian gertatu dena esplikatzen lagun dezakeelakoan. Eta oraindik gehiago, hemendik aurrerako historia bideratzeko orduan, alamoduzko bide batetik joan behar genukeenaren uste osoan. 1969 urte inguruan natorri Donostiara. Beraz, eta bere bosgarren delako batzarreura ospatu eta urte pare batetara edo. Ordura arteko bizitza, Arantzazuko haize eta Arkaitzak eta Frantziskotaren aparteko mundu berezia eta nire Telleri arteko jaiotetxeko atzean utzi eta nolabait esatearren gizakion mundu arruntera urte inguru hortan iristen naiz. Mundu politikoa bestea beste. Donostian esan bezala, bizitzen eta estudiatzen jarri eta gutxira, garaiaitako ELA MSE mugimendu politiko sindikalarekin topo egiten dut. Eta eroso sentitzen naiz. Garaiaitako ELA MSE ulertzeko ez dakitzuetako zenbaitek historioa idakizuen, nik datu batzuk emango ditut. 1972an, ekainaren 5-8 Muniken mugimendu Europarraren 4. Konferentzia ospatzen da. Kepa Anabitarte eta Iñaki Aginaga Bontzo goitizenez, agertzen dira bertan orduko ELA sindikatu ofizialaren izenean. Eta nolabait, Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik. Baina Eusko Alderdi Jeltzalearen eta ELAko ordezkari hauen arteko harremanak, nolabait esan daiteke, ELA kanpokoaren eta ELA barrukoaren arteko harremanak, asko tenkatzen dira konferentzia horretan. Urrengo urtean, 1973, barnekaldeko ELAk, Bonzoren eskutik, bere printzipio adierazpena egiten du. Eta harremanak oraindik ere tenkatuagoa jartzen dira. Ariketa, handik 3 urtera, 1976, ELA Miarritzek, hau da, kanpoko ELAk, barrukoak ELADIOak kanporatzen dituen. Eta hauek berehala, 1978 edo, deitura berri bat hartzen dute, ELA MSE, ELA Movimiento Socialista de Euskadi. Ni Donostiara iristean, azken hauekin topo egiten dut, eta hor sentitzen naiz eroso. Beste datu erabaki bat ere ekarri nahi nuke ona gauzak egokiako uler daitezen. ELA berri sortzen den momentuan, bada Gipuzkoan mundu sindikalean, bueno, aurretik ahaztu zait, 1979an, ELA MSEek ordea bere alabeste zatiketa bat ezagutuko du. Talde batetik, ELADIOak izango dira, Bonzorekin jarraituko dutenak, uler gaitezen, eta bestetik, Baroja Goitizenez ezagutzen den Jose Antonio Ayestaranen hildokoak. Hau dira, garaiko ELA berri eta ELA MSE izenarekin gelditzen diranak. Esan bezala, momentu hortan eta situazio hortan izten diriz Donostiara. Beste datu bat, ELA berri sortzen den momentuan bada Gipuzkoan, mundu sindikalean nolabait esateko, ez Bonzotar, ez Barojatar bere burua ikusten duenik. Urolabailarako Bengoatarrak akotxen artean dira, sarri deitua direnez. Eta hor barruan, gerora euskal sindikalismoan paper nagusia jokatuko duen Alfonso Etxeberria dago. Bide nabar, utzi nahi nuke testigantza bat. ELAren bilakaeran, bere gaurko errealitatean, eta oroar, gaurko euskal sindikalgintza osoan, behar bezalako nire iritzia aitorpenik jaso ez duen gizona. Izten dut parentesia. Esan bezala, hauek ez batarekin, ez bestiarekin identifikatzen dira guztiz. Baina esan behar da bide batez, horrek ez duela esan nahi erdibidean daudenik, ez da gutxiagorik ere. Barojatarren mundutik hurbilago sentitzen dira Bonzotarren gandik baino. Ni Donostiara iritsi eta mundu horrekin harremanetan jartzen naizen momentuan behintzat. Bi taldeak harremanetan ezagutzen ditut nik. Eta horregatik, bestea beste,
Elaren ondorengo urteetako gaurarterainoko bilakaerarako hain garrantzitsua eta guztiz erabakiorra izango zen batzar bat ospatzen da, eta batzuk eta besteak batzarrotan daude Urretxuko pasionistetan. Hau dena esplikatzen dut, garaiaietan kokatu zaitezten, eta horrela ondoren luzeago esplikatu nahi dizkizuedan bi gauza hobeki uler ditzazuen. Bi gauza hauek dira, bat. Zein zen orduan? Eta orduanik gaur arte nire gure etarekiko jarrera. Orduan, eh? 1979. Zertara, bigarren, zer egitera jarri nintzen eta jarri ginen gugeu egiten zuena, egiten zuela ere, etak. Etarekiko jarrera, gogora dezadan beste behin, naiz eta mintegi honetan gogora karri behar handirik ez dagoen, ordurako etak bere bosgarren batzarra egina zuela. Eta indarkeriaren aldeko, erabileraren aldeko erabakiak hartua zituen. Horren aurrean, gure jarrera, hitz gutxitan bilduko banu, esaldi honekin egin ahal izango nuke. Gerra hori galdua du etak. Ametsak, amets. Eta hortik, bide horretatik, ez dator honik Euskal Herriarentzat. Ondorio horietara iristeko zeintzu ziren arrazoiak, ez naiz horiek esplikatzen luzatuko. Are gutxiago lehen esan dudanez eztabaidatzen. Euskal Herriarekiko, bere etorkizunarekiko, erabaki eta ikusmira politiko bat zegoen ikuste oinarrian. Etaren bosgarren batzarrean agertu zen ikusmirarekiko eta hartu zen erabakiarekiko guztiz kontrakoa. Gogoratuko dut, lehen esan dudan bezala, 1963an printzipio adierazpen bat egiten dutela bontzotarrek. Printzipio adierazpen horietan, bitarteko ez eta ekintza modu ez hitz egiterakoan bestea beste hau esaten da. STV rechaza toda acción improvisada o falta de realismo, que supone indefectiblemente malgaste de energías, distracción de nuestros verdaderos objetivos y facilidades en definitiva para la acción represiva del poder. Nuestro sindicato, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza de los trabajadores, repudia por esto mismo todo intento de implantar entre ellos los pequeños grupos y acciones llamados, comillas tartean, terroristas. Estas actividades, ineficaces, ilusorias, contraproducentes e inadecuadas a las condiciones de lucha de los trabajadores, son inconciliables con la madurez de su conciencia de clase. Ordurako hau idatzita zegoen. Eta, ez dakit irakurri dezuen, berriki, Idoia Estornelasak atera duen cuando Marx visitó Loyola liburua, horrere aurkituko duzue, garai hartan, elak ze pentsatze zuen, etarekiko, bi apaldi ekarriko ditut, el landeia clandestino de ELA, Movimiento Socialista de Euskadi, dio, enemiga de toda violencia política, solía recordar gráficamente que el activismo individual, tal como ya tarte andaba, es fruto del despiste político de la pequeña y media burguesía vasca frente al fascismo. Eta baita desatzen du beste momentu batean. Los atentados terroristas, como ya tartean, constituyen una expresión característica de la frustración y la impotencia políticas de la pequeña burguesía bajo el fascismo. Tales actividades son absolutamente incompatibles con el desarrollo de la oposición obrera y democrática. Hau da, gara jartan pentsatzen zuena ez ela STV. Hori pentsatzen zen, nik urte haietan ezagutu nuen LMSren baitan, eta horrek eraman nindu ni, eta ez ni bakarri, gaina, geroago azpimarratuko dudanez, ez hainbeste indarkeriaren inguruko eztabaida teoriko edo sasi teoriko eta murgiltzera. Baizik eta batez ere, egin nahi genuen lan, politiko, sindikala, kulturara, euskararen edo zer nahiren aldekoa, mundu horri edonolako kasurik egin eta arretarik jabe, jarri gabe, planteatu eta aurrera ateratzera. Eskubete lan ikusten genuen egiteko eta erabakia hori zen gu geurera. Ni nere kasuan, nahiz eta nire ikasketa beste bide batetik zioazela komunikabidetara. Eta bereziki irrati mundura,
eta batez ere euskararen ikuspegitik landutako komunikazioaren mundura. Ikasketak eta lana kombinatuz hasiera batean Donostiako Herri Irratian aritu nintzen, lehenik administrazio buru eta redaktore programatzaile bezala 70-71 urteetan, Zerkatiko Radio San Sebastianen gero 72-74 urteetan, euskarazko programazioaren bultzatzaile eta arduradun bezala, eta handik urte batzuetara ikasketak utzi eta profesionalki irrati lanetara jarriz Herri Irratian. Berriro informatiboetako buru gisa 74-80 urteetan eta zuzendari orde gisa 80-83 urteetan. Komunikabideetan egin dudanaren lanaren ikuspegia borobiltzeko esan dezadan 76-77 urteetan El País egunkariko Gipuzko korrespondsalari izan nintzela. Eta handik eta urteetara 85ean EITB-ko informatiboetako buru hilabete batzuetan eta azkenik 85-90 urte tartean Deia egunkariko zuzendari orde. Ez dakit noiz arte luzatu dezakedan nire hitzaldia. Begiratu begietara. Ordun banoa. Bueno. Hiru ardatz edo lan ildo nagusiek idatu zuten nire lana, eta hiru ardatz hauek dira. Informazioaren aldeko apustua, erakundeen aldeko apustua, eta euskararen aldeko apustua. Informazioen aldeko apustua oso apustu garbia egin genuen gu garaia haietan. Eta garaia haiek ez ditu gogoratuko, eta ditut egin bat anedota, baina ez ditu gogoratuko ze garai zaila ziren gentozen tokitik gentozelako. Geunden tokian geundelako, beste abeste geu gaitasunik gabeko hasiberria ginelako ofizio horretan. Ez genuen eskolarik, ez genuen ez dare apenas eskola izandako jenderik gure ingurutan. Baina hauek ulertzekoa dira, eta gero urte zailak izan ziren, informazio aldetik, gogoratu besterik ze pasatzen 75-76 urteetan, zailtasun danak egon ziren gertatzen zena kontatzeko, baina guk garbi genuen, gertatzen zena, gertatzen zelarik ere kontatu egin behar genuela. Fin, pentsatu urte haietan oraindikan Loiolako Herri Irratia 71 hasten dela. Donostiakoa, ni Donostiakoa hasten dela 72, beraz, hasiberria zirela bata eta bestea. Gero gainera, frekuentzia aldaketa bat etortzen dela, eta horrek ikusgaizko iraultza bat esan nahi duela, zeatik ordurarteko irratiek ez zeukitelako onda modulatuan entzuteko modurik, eta jendeari erosiarazi behar izan zitzaion bestelako irratiak segiz ezan entzuten hain zuzen Donostiako eta Loiolako Herri Irratiak. 70ean Donostia eta Loiolako Herri Irratiak elkartzen gara, 77an, ekainaren 11an, bombaz txikitzen dute Loiolako Herri Irratiko itxumendiko antena, Batallón Basko Espainiel, edo Guerrillos de Cristo Rey, edo lako batzuk, eta 78an, ekainaren 11an, Loiolako Herri Irratia berriro martxan jartzea lortzen dugu. Esan behar dago militantismo hutsez aritu ginela. Eta nire eta beste batzuen kasuan gainera ez norberare militantismo asmoz bakarrik, baizik baita ere elako taldeko militantismo bultzatua zela. Informazioa askeni zen gure helburua, gertatzen zela, gertatzen zela, denen informazioa denentzat, gu abertzaldea ginen ez denak irratian, gehiengoa bai, baina oso garbi izan genuen, ez genuela informazioa eta are gutxiago irratia egin nahi abertzaleok abertzalentzat, baizik entzulego guztiarentzat. Eta hirugarren, inoren morrontzatik aske jokatu edo jokatzen saiatu behar genuela. Eta morrontzak garbi dago, gentozen garaitik etorrita, bazirela ofizialtasunak agintzen zizkion zenbait gauza, ekiditen zailak zirenak. Nola edo ala lortu genuen, anedota asko kontatu daiteko, baina ez dut astirik. Baina gaur hemen gaudenez beste erabateko morrontza batzuk aipatu nahi ditut. Presioei aurre egiten ikasi behar izan genuen, bestea beste etako jendeak egiten zizkiguna hainbat presioei. Gogoan dut esate batez, greba orokor baten egunean gertatutakoa. Greba izanik ere, greba orokorra, guk informazioak ematen jarraitzea erabaki genuen. Halako batean, agertzen da irratian persona bat, ez da zenbait lagun dituela, gerorago etako buruzagietako bat ez dela agertuko dena, eta irratia izteko erabakia hartu dutela esaten digute.
guk bestelako erabaki bat hartuta genuela erantzuten diogu. Ba identifikatu ezaket. Zan, orain erabat bestaldera pasauta dagoen Txeliz. Garai hartan Donostian zibilelako. Alba de Santa Cristina. Eta gogoan dut, bueno, eta gu bestelako erabaki bat hartuta genuela, eta nahi badu berak izteko. Ez zuten itxe. Eta gogoan dut nola ez, komando autonomo German González, 1979ko urriaren 29an erail zutenekoa. Gogoan izan, 4-5 egun aurretik Gernikako autonomi estatutua onartu dela, urte hortan bertan eta hilabete hortan bertan. Kontu da erailketa hura izan zela eta guk ere ordubeteko greba egitea erabaki genuela. Hori zela eta mehatxua jaso nituen. Eta horri aurre egiteko agiri bat plazaratu zuten nire lankideek. Agiria irakorriko dizuet orduko giroaz jabetu zaitezten. Donostiako herri irratiko langileok eta laguntzaileok Euskal Herriari. Gure lankide den Jose Ramon Belokik azkenaldi hontan hartu dituen mehatxuen aurrean, azkena hauxe delarik, bera ere txibato bat bezala eroriko dela, komilatartean, alderdi politiko eta sindikal gehienen deiari jarraituz, German Gonzálezen hilketari buruzko protesta bezala, ordubeteko paroa egin genuela eta hain zuzen ere, beste erabaki garrantzitsu guztia bezala langileok batzarrean bildurik hartu genuelarik erabaki hori, zera erabaki dugu herri irrationtako langileok. Argi eta garbi arbuiatzea salaketa eta mehatxuak, bi arrazoi hauetan oinarriturik batez ere. Bat, persona bakar bati zuzenduak izan direlako. Garbi azaldu nahi baitugu langileon gehiengoak hartutako jarrera izan dela beti bezala. Bigarren, ez duelako zentzurik beste aukera egin dutenei mehatxuka hasteak. Denok eta bakoitza libre baigara aukera bat ala bestea egiteko Euskal Herriaren honetan. Orain artean bezala, mehatxu guztien kontra, askatasunez espero dugun jarraitzea gure aukeran, Euskal Herriaren alde jokatzen ari garen uste osoan. Garai haietako agiria da. Bueno, ez nahi zemen luzatuko, datu abekin garbi gelditzen da zer esan nahi nuen. Bigaren apustua zan erakundeen aldeko apustua. Eta labur biltzen hasiko nahi zemen. Zeratik, guk hasteko irratigintza sendo bat nahi genuen, bertatik egindako bat. Eta gure lan guztia hortik abiatu zen. Bertatik informazioa egin, bertako irratia sendotu, euki genituen gere bronkak, kopetik atera nahi genuelako, gara hartan herri irratia kope barruan zegoelako, eta azkenean lortu zen, kopetik aparte, Loiolako eta Donostiako herri irratiak irrati autonomo bihurtu ziren. Hogeita lau orduak euskeraz zen mezu zentrala hori zen. Euskara utzezko komunikabideak egon behar dute etorkizunean. Neurri batean hortarako eta kasi horretarako bakarrik egin genuen hogeita lau orduak euskeraz, delako egun ezaguna. Esan nahi nuke ordea, erakundeen da erakundetzearen aldeko gure apustua ez zela komunikabideetara mugatu. Ez. Euskal Herriak ditaduraren ondorengo denboratan zenbat eta erakunde gehiago eta indartsuagoak izatearen aldeko apustua zen gurea. Alderdi politiko sendoak nahi genituen, sindikatu jendetsu eta sendo eratuak, Euskaltzaindia sendo ba nahi genuen, eta hogeita lau orduak euskaz segide zuten, inoiz entzun dezuen, egin genuen egunaren erdi-erdian Euskaltzaindiaren batzar bat, irratialdetik absurdoena zela. Baina egin genuen, adierazteko hain zuzen euskeraren munduan ere erakunde sendoa nahi genituela. Eta norbaitek entzun bazuen nire diskursoa belodromoan jaialdiaren hasieran, mezu hau berau zabaldu genuen. Beraz guk, erakundeen aldeko apustu garbia, alor barruti guztitan nahi genituen. Eta bere egunean, autonomi estatutuaren negoziazioa etorri zenean, gu oraindik ere irrati ahula ginen,
negoziazioa Madriden egiten zen, eta orduan pentsatu genuen. Garaian ia indarrean zegoen konseiluari, eskatu genion zergatik ez zuen bulego bat irikitzen hain zuzen, negoziaketa hoien berri zuzenean izateko modua izan genezan. Olarte jauna zen, kultur konseilari, berari idatzi nion neuk, eskutiz bat, eta ere antzuna izan zen, zergatik ez dek euk montatzen, gauzak olaxe ziren garaiaetan. Eta gehiago. Eta nik orain, bai, eta norbait, ia bilatzen dekan norbait, Madrida jungo dena eta bulegoan eseriko dena. Ba, bakizu zein joan zen, gaur nire emazte dena. Ordon Andre Gaia zen, oporretan zegoen, irakaslea zen, oporretan zegoen, eta hartuta joan. Gauzak olaxe ziren, improvisatu, baina beti ere helburu nagusi batekin. Gu nahi genuen Euskal Herria, bilakaera, transizioko bilakaera hortatik, erakunde ahal eta sendoenekin atera zedila. Eta gerorago nere bizitzaz zerbait badakizue, ba, baita ere pentsa dezakezu nere bidea beti horti joan dela. Eta hau azpimarratzen dut, aldeko apustu hori garbi ustearen, eta baita ere pentsa dezakezuenez, eta bere inguruko munduak izan zuen ikusmira eta jarreren gandik zein urruti sentitu garen hau egiteko orduan. Guk baloratzen genituen erakundeak, beste batzuek, baloratu ez beste edozer egite zituzten. Eta hirugarren apustua, euskeraren aldeko apustua izan da. Hogeita lau orduak aipatu du lehenago, hor dago, eta esan behar dut, apustu honetan, bai, indarkeriaren aldeko apustua egindakoekin, ez genuela, nolabait esatearen, tupust egin zuzen zuzenean. Beti egon da hor, klaro, gogoan dut, adibidez, hogeita lau orduak euskarazko jaialdian, ze tensiok izan genituen, han gertatzen zena, beste bide batetik eraman nahi izan zelako zenbait zuen aldetik. Eta izan ziren tensioak, eta soportatu genituen, baina gure problemak izan da. Baina, oro har, euskararen munduan ez dugu izan erakundetze prozesuan, edo lehen aipatuan informazio eratze prozesu hortan izan genuen hainako tupuste egiterik. Bueno, bukatzen joateko, ez naiz bakarra izan, nik uste du jende gehiena hemen egon dela. Orain hilabete bat edo, Euskadiko egunkari batean garan, Joan Galtun delako bati egiten zioten elkarrizketa bat irakurtzen nuen, Iruñeako foro sozialera etorria zen, eta esaten zuen, ustedes los vascos tienen que comunicar mejor su cultura, ahí fuera no saben nada de ustedes, yo viajo mucho y para ellos vascos es igual a terrorista, a ETA, ustedes han hecho muy mal trabajo culturalmente en España. Bere hitza dira. Azken 40 urteetako euskaldunon historia kontatu eta kantatu den historia, etari gehiegi lotua izan dela, ni neu ere iritzi berekoa naiz. Galtunek Espainian eta oro har munduan hala izan dela dio, gure artean ere bai, sarri, erantziko nuke. Eta Galtunekin nago ni neu, gaizki egindako lana izan da. Indarkeria jakina horretara ematen du sarri. Inguruko gauza guztiak ezkutatzera eta jendearen bista iluntzera. Gainontzeko gauzak, eguneroko lan arruntak, aurrera ateratzen dituzten gauzak, garrantzirik ez balute bezala, lehertzen, gutxiesten edo sutzen ditu indarkeriak. Indarkeen abilezia hori da, nola baita adieraztearen. Indarkeriak sututako titularrak gainontzeko notizixe guztiak bazterreratzen ditu. Zoritxarrez, nire ditzia. Horregatik, nik neuk lehen esan dudan jarrerarekin bizitzan lan egin dut, eta zoritxarrez lehen ero esan dut, gauzak ez dira gertatu, etarik ez balego bezala, eta horregon da, eta baldintzatu gaitu, hainbat momentutan eta zirkustantzietan. Bestea beste, ez digu utzi, egin genezakeen lan guztia egin nahi genuen moduan egiten. Bestelako eragozpenak ere egon dira. Ez da iritsi galeraztera eta dena hankaz gora jartzera. Zenbaitek nahi izan duen bezala. Baina denbora pila ikaragarria jandigu. Beste lan batzuetarako beharrezko ziren indar asko eta asko erre digu. Bazter eta alde guztietan. Elkarlana behar zuen hainbat okazio eta momentutan, sesioa, elkarrekiko desafioa eta aserrea ekarri du. Ekarri beharretzen leku askotan. Eta zer bukatzeko, etaren ondoren zer. Ni neuk garbi nuen
etak bere erabakietan eta berezik indarkeriaren erabilen alde hartutako erabakietan irteerari gabeko bideari heldu ziola. Eta lehentxeago ala geroxeago bide horretatik alde egin beharko zuela. Eta edo utziaraziko ziotela. Horregatik, indarkeriak eragiten dituen onartezinezko sufrimendu eta injustiziez aparte, herri honek ez zuela bere zain zertan egon behar. Urteak aurrera egin ala, eta ikusiz nola ari ziren gauzak gertatzen, geroz eta garbiago izan dut hori. Hain garbi urteak direla proposamen bat egin izan dudala, hainbat okitan, naiz eta exito gutxirekin. Lehenxiago edo geroxiago, gusta ala ez, etorriko zen etaren ondorengo garaien inguruko hausnarketak egitearen aldeko proposamena. Eta desagertzen zen ondorengo garaien inguruko hausnarketa alegia. Hausnarketa horiek lehen bailen egiten hastiaren aldeko agertu naiz, hainbat aldi eta tokitan. Adibide bat. 1980-an, ETV batean, Ezbaian izeneko eztabaida programa bat zuzendu eta eramateko aukera eta parada izan nuenean, lau saio eratu eta aurrera atera genituen etaren ondoren zer izenburupean. Orain, 25 urte pasa beraz. Ara zer esan nuen lau saio haietako lehenari ekiteko momentuan. Borroka armatua deitzen den hori amaitzen denean zer gertatuko da edo zer gertarazi nahi du bakoitzak Euskal Herrian. Zer adibidez bakeratze prozesuan. Zer politikan, zer ekonomian, zer kulturaren adorrean, zer gizartearen alor guztietan. Hori da gure gaurko galdera. Jarraitzen duen. Saio honek eta ondorengo hilabeteetan egingo ditugun beste lau saioek abia puntu izan nahi dute. Gai honekiko hurbilpen, inolaz ere ez gai honen sakontze ikaragarri bat. Gure iritzia da gai honi buruzko eztabaidak iritzia gizarte honetan ugaltzen joango direla eta ugalduala sakontzen ere bai. Gurea abia puntu da, hasi egiten da, eta gaia hor geldituko da plazan, beste hainbat tokitan, ETV-en bertan, baina hemendik aparte ere eztabaidatua izan dedin. Behintzat gure iritziak eta asmoak horietxe dira. Hauek esaten dituen lau saioen lehenengo saioa orkesteko orduan. Eta denbora hau direla eta nire azken mezua helarazi nahi nizueke, inoiz baino premiazkoa iruditzen zait, etaren ondorengo denboratan lehen bai lehen eta modurik beteenean sartzea, eta horri buruzko buruak, bihotzak eta sabelak ez ezik argitzea. Lehen esaten nizuen bezala, pentsatzekoa pentsatzuta iritsi behar genuela gauden denbora hauetara, izan da nire iritzia. Impresioa dut ez dugula hausnarketa hori gehiagirik egin. Ez garaiz eta ez deno. Eta ez are gutxiago amankomunean. Eta agian horregatik da beste abeste, etaren ondorengo denborak zabaldu eta irekitzeko aurkitzen ari garen zenbait zailtasunena. Askorena ziurrenik. Etarik ez balego bezala bizitzeko benetako garaiak behar lukete izan hauek nire ikusmiratik. Bera, baina aitortu beharra dago, egon da. Eta arrasto handia utzi du gure artean. Arrasto hori ahaztu eta ezabatzen zoritxarrez urteak eta lanak beharko ditugu. Eta borondatea, denona, eskerrik asko. Eta nik izaten dut, baiaza, Euskal Herriko problema guztiak esagatzen duia. Zerberko biharria eta bali bazan, eta guztiak borrakan batua, eta handi gano dira,
nintesko gauzak ez dut konpondu dian ikan. Orduan, eta digan aparte, beste gauza pila bat egongo dira, poderian gauden aletik eta dana, porque, eta alma gutxi, dara gauden, oza, pura logika. Eta egin esan da, ez dut. Orduan, zue bali maik, zue, zendai dira, ba, ezkerteko nizioko pila bat, bintzetan, nizkako egin dara, asko, erantzuteko. Eta nik uste dut posiblea direla bi bide ezberdinak egotea, baina honena izango zen talkari gabe, eta badago adibide bat oso esanguratsua dena da Egunkariaren sorrera. Nik uste dut garai horretan Eusko Jaurlaritzatik plantatu, agoratu behar dugu nor zen sailburua orduan, ez, Joseba Arregi, ba, zegoen Egunkaria boikoteatzeko saio oso bat, ez? Eta hori ere gogoratu behar dugu, eta gogoratu behar dugu ere bai Egunkaria zegoen bakarrik lokututa ezkera bertalearekin, ez? Ba, zegoen ezkera etxeloko jendea, baina ba, zeuden beste batzuk, igual da, Epatxeko Martin, igual de zegoela, ez? Eta hori ere gogoratu behar da. Eta gaur egun igual, euskararen alde gaudenok igual autokritika bat egin behar dugu. Alde guztietatik, ez? Baina, bai. Beste hitzik, erantzun horretik. Bueno, nik lagu dago, ez? Noski euskarik problemak izaten jarraitzen duela ez da, eta jarraitu dut. Edo espero zuen ditatik, presoena ez dut konpuntu, behar presoena ez dut konpuntu, da gundi guztia eta nana konpuntuen ez dut. Noski da gara problemak. Etaren aurretik, etaren ondoren nire bai. Beraz, orain ikan dut lanean segitu gara. Horrek ez du esan nahi eta desagertzean eta nana konpuntu behar du nik, bera ez dituen ez. Bera, sortu aurretik mila eta bat problema. Bueno, horretako historia begiratu besterik ez dago. Orduan, etaren problemak badira eta beste bada Euskal Herria dituen problemak. Bai, eta noski, eta gero, klaro, mila gauzetaz hitz egin daiteke, bakarrik gaur etorri gerala, hitz egitera gai honi buruz. Bai, horregatik zait. Bueno, bai, baina hori interpretazioa libre dira. Interpretazioa nik, bai, orduan alde hortatik, ba, biztan da, ba, mila problema dagoela, eta mila problemetaz ere hitz egin daitekeela, eta hitz egin behar dela. Hori ez dago dudarik, baina gaur etorri gara itzegitera etorri gara enaz, eta beraz hor zentratzen dugu gure ikusmira, ez. Eta hor du nik uste dut alde hortatik beste denok egin dezakegu, zanez, gauza beste erabatera izan zitezken eta izan behartzuten, bai, hori egia da, ez. Claro, baina hortarako lehenengo historia guztiak ezagutu behar dira, edo historio guztiak, guztiak. Adibidez, Egunkariaren historioa ezagutu behar da. Bere osotasunean. Zatik, hor ere interpretazioak ematen dira, baina ni ez naiz gaur diskusio hortan sartuko, baina garbi daukat, zerbait aholkatu banuen ni neuk izan zela, Egunkari bakarrak izan behar zuela. Eta beste batzuk ateratzen bazuten, ez zela beste bat atera behar. Hori, Eusko Jaurlaritzak onartu zuen. Eta nik konta dezakean horren historia, ba ez da hain sinplezuk labur bildu duzuna. Baina ez dut hortan sartu nahi. Horren duetik esan dudana da, momentu bat badago, eta ni asko pozten naiz, adibidez, momentu honetan, elaren inguruko historiak, segun batik jende asko dintzat, justiz ezaguna direnak argitaratzen hastea. Jendea jakin dezan, beste gauza asko egonda. Eta ez da referentzia izan, eta egiten dula esan zuela, ez. Adibidez, lehen aipatu da hemen, momentu batean entzun dut, Leizarango autobiarena, ez? Ni diputazioan nengoen gara hartan, eta horrek ere bere historia dauka. Orduan, historiak ezagutu behar dela eta ikuspegi diferenteetatik. Baina nik mezu bat, guzti horietaz
Ni posten ez asko, jendeak konta ditzala bakoitzak bere ikusmirak, bere historioak, nahi bada esaten. Baina beste bat dago, erreklamatu beharra, nire iritzian da, bai baino, zer egin behar dugu, ondorengo 40 urteotan 4.000 eta egunego historio horietan. 4.000 edo etaren ondorengo denboratan bizitzen jakin behar dugu. Eta zer da hori? Nik nire azken mezua izan da, hausnarketa serie bat egin behar dugula guztiok. Baina benetan ondorengo denborak, eh? Ez, segina dituena 4.000 eta hor du, bere eskubidea du. Baina, hain zuzen, nire iritzia, baita ere esan dudana, nola ez dugun aldez aurretik behar zen sakuntasunarekin egin hausnarketa hori, egunero nik konprobatzen dudana da, zer nolako korapiloak dituen bakoitzak, edo nahi bazue, ditugun guztiok. Eta horiek askatzen ez baditugu, ondorengo ez dakit zenbait urtetan, ba, geu lotuta segiko dugu. Bai, ez, gauzatxo bat, arantzari erantzuten ez, nik ez dut esan, edo bintzat ez naiz konsiente esan dudanik eta zenik problema bakarra. Ez nahi sortuko adiatu. Ni saiatu nezena adierazten da nik zergatik, nire ikuspuntutik zergatik etaren aldeko autua aldatu nuen erabat. Ez dut hortik ez konklusio gehiagorik ateratzen, abe dira gaiztuak, bestiak txintxuak, gaiztuak abe dira konpontzen da, ez nik, hortaz, ez dut ez dut uste, inolako gai ez da penik egin dudanik. Ni zaiatu nezena adierazten da, zergatik nire gaztetako autua etan sartzeko, zergatik erabat txilipurdikatu duen. Eliteetatik edo gobernuetatik beti esan zen zaigu, bai, orain ezin dugu autodeterminazioa zitzegin, ezin dugu presoa zitzegin, etaren gata, violentzia dagoen bitartean, ez? Eta beti era herriak edo eskatzen zituen galderei erantzuna, atzeratzen zen etak armak usten dituen erako. Ez? Eta nik uste ez zuei lekoratzea gatik, baizik eta esaten zitzaiguna gatik. Nik zentzu horretan, arrabatzen. Eta bai, konsensurik ez dagoelako. Baina, alde horretatik egia da, hori beti galdera. Baina hori da politika. Ikusi politiko dut ere, Nikola Sturgeonek atzo aldarrikatu zuen, atzeratzen egiten duela errepublikuna. Ze esan nahi du? Eskozia. Ze esan nahi du? Politikoki ez duela orain. Lehenago esaten zuen bai ez, Brexiten ondoen beralein behar zuen esan du, atzeratu egiten duela. Bietan erabaki politiko bada. Egon daiteke alde, egon daiteke kontra, ezin daitekeena da ukatu Nikola Sturgeoni gaur atzo aitortzen zitzaiona erabaki hori hartu duelako. Beren arrazoa dutela, ez politikari, da, sinesten dutenek arrazoa dutenak. Miteranek hanik. Ez da batrina santua, santua ez da, miteranena. Ez da biblia ez da. Ah, ez. Humo eta... Miteran ezagututa ere gutxiak. Baina esperientzia duena. Baina bere esperientzia. Presionia erantzun dut, talba. Botatzen dut eta baduzu esan, baina lehenago nahi dune nik gozone esan digana onartzen dut. Igual gure konfiantza gatik esan dut hori ez da egi. Justu nahiz eta pentsatu egia dala, ez gabe esan behar onakorik. Autokritikatzen ez. Lehenago izan dira. Esan duzu momentu batean eta esai da zu gaizki hartu dudan edo ez, transizio marra ez zuen eta pasabeako. Bai, nahi du esan ordura arte etak
egon behar zanik. Bai, eta historia kontatzen dugunean, hemen historia liezko daude, eta bi eta diferentzia egin behar da. Dionea torre nahi zere bai, momentu oso importantia dira ezkertzen ari gara. Eta, segun, hemen dago, klabe asko da. Begira, salu. Eta, bai. Bidoi bat, eta zaiatu naiz, baina mikroatu naiz gauza batzuk astun ditu dela, baina, zaiatu naiz, bidoi hori jarraitzen. Baina, baiztapen batzuk, idatzi ditut, literalki. Nahi nuelako, ez nuelako nahi, gaizki esan, aditza leku ez egokian jarri, edo gaizki ulertu. Eta orduan, baieztapen bat irakurri dut, literalki. Eta esan dut. Eta ez zuen inoiz izan behar izan. Edo jaio behar izan. Inoiz ez, eta izatekotan, ja, bazegoela, izatekotan, transizio politikoan bertan desagertu beharra zeukan. Baina hori esan horretik egin dut beste baieztapena. Zan dut, ez niri ditiz, ez zuela jaio behar izan. Jaio zenez eta hor zegoenez... Esan, nik esan dudana egila dela, transizio politikoan desagertu behar zela, eta gero areta gutxiago egin behar zuena, lehenengo baieztapena zen, eta ketzuela inoiz izan behar edo jarri behar zen. Eta gaina, hori baino lehen esan dut, ken zazpirena, agian ziren bertan ekibokatu dut. Bai. Bai. Bai, esan duzu horrek, iztu dut. Bai. Zuen, azmorik, fuertea berreitzeko, duela azmorik dut berreitzeko, zeikazten aktore behiz. Gau? Ba, irakazte behitzela, ostutzen behiz, nik esan dagoak, piztu araztea, neuronak. Ea, guain esako duzunarekin, piztuta jarretzen. A ber, zeratu behiz. Gero, orain esan duzu horrekin, ulertzitekeen zure, eta egin duzun azalpen honekin, ulertzitekeen zure madurazio prozesua, bai. Madurazio prozesu politikoa eta personala. Bai. Hor, amaitzen dela, edo aipatu dituzu gertaerak, adibidez, zera txikinen eleiketa, 75a, berazadi, 76a. Bai. Bertu, berde, 76 urteetan. Bai. Claro. Desdoblamentu ematen denean, eia sortzen denean, ja, hitz egiten ari gara, 77, 78. Bai. Zu eiako kide esan zuten aipatu duzu. Bai. Alderdi bat, Euskal Iraultzarako alderdia, eta oinarri marxista-leninista oso sendoa. Bai. Sendoa. No. Horatzen dut. Bai. Esan dut honekin, zure madurazio prozesu horretan, eiaren sogera, hor, ez dakit nola kokatu zenuen zure ibilbide horren. Aldun moduan. Baina pertsona algen un moduan. Ez hori da pixka baneri... Bai, ez, ni momentu hortan, jartzen ez dira duduan, mila behatzen dira egiten mazazpian, por zik, kartzelatik atera, eta ama hoste gurera, etorizetan polizio indietarra, solda oska egin dut. Beraz, etorri ditzen, mila behatzen dut, eta eurobita, emesortzi. Arrazio duzu, Euskal Iraultzarako alderdia, bueno, ba, esen dut, irriparri respetuoso bat egiten dut. Baina nik orduan, alduen neurrian, saiatu nintzen, desdoblatua nengoenez, nola izateko kakotxen artean, beste anaiak konbentzitu nahi izan nuen beste batzurekin, historia hau bukatu zela. Kontrasana izugarria zegoela alde batetik. Talde parlamentario bat iuki, legebiltzarrean, eta UCD-ko diputatuak, zure anaiak, zureak, ez dira, alde batetik, nik propaganda egin, ahalik eta talde parlamentarioa indartsuen aiukitzeko, eta gero, zure launak, beste taldeko parlamentarioak, erain,
bereziki luzedekoa. Hori izan zen, 1977, por cierto, horren dela 40 urte. Eta horrek eraman indu konbizio bat, etara. Historia hau, es decir, esto se acaba, honek bukatu egin behar du. Eta gero galdetzen badiazu, behazparaz, espazea hausartzen, honi aurreatuko naiz. Ez ezadezu, jo, eta Eusko Irauntzarako alderdian, eta orain Eusko Alderdi Jeltzalean. Bai, eta nola, bizitza hola da, 40 urtea da mutxot dezin. Zenzo, galdera egin egin zuen, bai. Galdera egin egin zuen, bai. Zuen modu horretara egin. Zen galdera, hor, prozesu horretan, bai. Demora gutxian, egia desagertu egiten da, desagertu egiten da, bai. Eta Euskadiko Ezkerra, bai. Bultzatzen du, bai. Koalizio bai. Elektoral, berzeko. Bai. Azera bai. Batean emekakin, bai. Gero bere ikendura bat sortzen da, bai. Sektore berriak integratzen saiatzen da eta hor nolabait bai. Bai, eta OIC posen de sektore fiskal bauistak eta toskista batzuk ere bai, gutxi baino batzuk. Galdera da. Bai. Prozesu horretan deseite prozesu hori nola bizi izan zen hori, fiskal ulertzeko. Bai. Eta gero etendura. Horren baten da etendura bai. Eta sortzen da. Estizio esango duke, Euskal Ezkerra, sortzen da. Eta hori ere nola bizi izan zen du. Hori jakin edo. Horek, norbaitek izan duen bezala, asko kostutzen ez da gero hori egitea, ez da asko kostutzen zen. Ez da, Sabin horren galdera komplikatu dago zen. Zurean, ez da. Ni, abertzale nintzen, lasai. Abertzale sentitzen dut, nire burua orain bertan ere. Eta komentatuko dizuet gaina astu zaidan zerbait balioit orain este esateko astu zaidana, ez? Nik ikusi ditunean ikurrina txiki horiek eta esaten nuen, eta hau ze arraio da, eta joten intzanean peiku txakurrarekin papertxoak botatzea, eta zer gertatzen da gela hortan nire aita eta osabaren artean. Gogoan daukat baita ere, nola igande batzutan, noizean behin, eta ez nuen ulertzen zergatik, koskor horrek etzun ulertzen, zergatik bazkaltzeko orduan aita azaltzen pintxo-pintxo jantzita. Trajea, akandora, joan dik ikusten dut, akandora txuria hola lotuta, trajearekin, eta aniz elmono jarte zuen mai gainean. Oso gutxitan izaten zen. Eta gainea, aniz elmono hori egiten zuen, horako platilio txiko batera bota, postretan, eta zua eman. Eta soinua egiten zuen botella akinta bat. Eta anaiaketanik, anaiarrebaketanik ez genuen ulertzen. Gero ulertu genuen segertatzen zen. Igande hori aberreguna zen. Igande hori aberreguna zen. Baka, hori, egoza horiek ere, ikasten dira, hasiera batean, guk soinua egiten genuen, eta zua ikusten genuen, eta behitu behitu nola arretzen da. Pintxo-pintxo zetorren nahi eta gaxua, aberreguna zelako. Orduan, ni beti nire burua abertzaletzat jo dut. Lehen, bitartean, orain, eta pentsatzen dut, mundu honetan nagoen bitartean abertzale izango naizela. Abertzale nintzen eta politiko militarrean nengoenean, abertzale nintzen eia nengoenean, abertzale nintzen Euskadiko Ezkerran, eta hor sortu zen etendura. Batzuk Euskadiko Ezkerra barruan, legitimoki, erabaki zuten, zoberuntz joatea. Alderdi Sozialistaruntz joatea, bereziki, Marion Hendia eta bere ingurukoek. Nire etendura hori izan zen. Nire burua momentu hortan, abertzale bezala, bilutxik aurkitu nuen. Eta oso garbi nuen, zer ez nuen egin behar. Jarraitu, ez abertzale ziren talde baten barruan. Beraz, hori gertatzen da, 1980 eta 1980 gutxi gora bera, eta hiruzpalau urte barru, poliki-poliki eta beldurra handiz, egia esan, EAJ-aren atea jonduen. Hoi da, ez nik, esan zagun, gauza asko aldatu ditut nire buruan, nire autuak, nire jarrerak, zerbait ez dut aldatu. Nire burua, nire erara, nire ikuskundutik, abertzaletzat jotzen dut. Batzutan asmatu dut, eta beste batzutan ez dut asmatu. Batzutan iritziz aldatu dut, eta beste batzutan ez dut iritziz aldatu. Eta ume koskor hori, ezautu zunean, ikurrina, eta aitaren zuak eta bar, eta lehenengo aldiz, azizanean entzuten, hitz arraro batzuk, jaurlaritza, lehendakaria,
eta hau soiliek, bueno, ba, ume koskor txiki horrek orain 63 urte ditu. Hortan ene naizaldatu eta orduan hainbat erabaki hartzeko oso erresan duen. Nik nire burua ez duen ikusten alderdi sozialistan, bueno, ez duen ikusten, ez duen ikusten, noski. Eta nagon lekuan, pentsatu nulako, nire iritzi partikular zan, nire ikuspuntua, ulertzen dut, ez da ikuspuntu dut ez berdinak egotea, nire iritziz, abertzan bezala, tresna egokiena herri ontarako EAJ zen, eta nire autua horregatik izan zen. Momentu batean pentsatu nuen nire autua zela eta politiko militarrena, eta beste, eta horren, pentsatzen dut nire autua, bueno, pentsatzen dut, eta gaina, espero dut iritziz ez aldatzea, eta pentsatzen dut hor jarraitzea. Gracias.